Badakigu Ipar Euskal Herriko eta orokorrean Euskal Herriko etxalde anitzetan ez dela segidarik. Beraz, nola egiten da, erreleboa izaiteko eta bat. Herriko etxeak badute zer egin hortan. Herriko etxetan behar da ulertu laborari asko den herri batean bizia badela. Badirela onura initz eta beraz bere interesa dela baita ere. Beste aktivitate ekonomikoekin batera laborantzaren gaia garatzea eta hortan lan egitea. Eta uste dut komunikazioaren gaia garrantzitsua dela hortarako. Eskumena dute herriko etxeak, bai hemen hegoaldean eta bai iparraldean ere bai, bederen eskola batzuen jantokietaz arduratzea. Eta herriko etxeak erabakitzen dute, bai, nik nahi dut nire jantokia ez dadin multinazional baten esku egon, baizik eta pentsatu behar dela lekuko laborantzarekin lan egin, lekuko laborarien eta produktuak landu eta bar. Bide hori garrantzitsua izaten alda, errealitatean lekuko gauza jana azteko aurrer, baina bereziki aur horiek uler dezaten, egunero jaten dutena, numaitetik heldu dela. Eta munduaren beste aldetik balin bada, ez dira baitez bera interesatuko nola egina den, baina herrikoa balin bada edo auzerriko produktuak balin badira, bai joaretzen aldira ikustera eta lotura bat sortzen da. Horrek sortzen ditu baita ere, aurren gandik, laborari izaiteko gogoa. Tokiko garapenaz hitz egiten badugu eta elikaduraz hitz egiten badugu, gakoetariko bat da elikadura sistemak zelan ekarri tokira, ez? Udalak hor badute lan handi bat, alde batetik ekoizpen aldetik bai, hau da, normalean udal bat eta herri baten lurralde antolatzen danean beti hirigune antolatzen da, ez da antolatzen herri osoa, eta zentzu horretan uste dugu guztiz garrantzitsua dela herriaren lur eremu guztia antolatzea. Horrek emango duzku ze aukera dekugun bai elikagaia sortzeko, eta berez hektarea bakoitza artifizializatzen dugunean zer galtzen dugun. Eta bestetik, baditugu, bai hezkuntza lotuta, komertzio txikira lotuta, eguneroko dinamikak eta eguneroko jardunak, ez? Eta guztiz garrantzitsua da, azken baten, tokitik eskualdeko ikuspegi, nazi ikuspegitik, baina herriz herri apur bat elikadura sistema berriak izaten dugunean tokiko elikadura sistemak eraikitzea.